EHZ 8 puntutan laburbildu ditzagun 3 letra xelebre hauek. Euskal Herria zuzenean 3 eguneko festibala da. Uda hasieran Ipar Euskal Herri barnealdean eragaiten da 12.000 pertsona inguru etorraraziz. 1986an sortu zen, Euskal Herri osoko rock festivalik zaharrenetarikoa da. Euskara, feminismoa, antikapitalismoa, ekologia, sexu askatasuna eta justizia sozial aldarrikatzen ditu besteak beste. Euskal Herri eta mundu mailako artista askok EHZ-etan jo dute. Berri Txarrak, Manu Chao, Sepultura, Joxe Ripiau. 9 herritan antolatu izan da. 8 urtez Arrosan, 5 urtez Irauzemendin, 4 urtez Eletan, 5 urtez Lekornen, 5 urtez Irisarrin eta 2024 urtetik Arberatze Zilekoan. 2018ko festivala nomada izan zen Baiona itsaso eta Baigorri artean. EHZ auzolanaren festivala da. Urtean zehar 18-25 urte arteko 61 laguntzailek komunikazioa, teknika, administrazio kudeaketa eta programazioa lantzen dute. 3 egunetan zehar 600 lagun aritzen dira. Mende laurden batez, 3 eguneko bestaz gain, herri mugimenduko proiektu asko sustengatu ditu eta ekimen asko sortu ditu EHZ. Historia liburu, musika lehiaketa, gazte hedabide, argazki liburu, zine proiekzio. Europako festivalen panoraman atipikoa da bere izaera gazte eta ez komertzialagatik.